Aurtengo Euskal Jaiak asteburu honetan izango dira, urriaren 3-tik 5 arte. Lehenik eta behin eskerrak eman nahi nieke egitaragoan eraketan parte hartu duten guztiei eta baita ere ekitaldietan laguntzen duten erakunde eta pertsona guztiei. Hasiera baten ostiralean izango da eta 9:00etan umeak baserritarrez joango dira jantzita eskolara. 10:00etan Otxartaga plazan elkartzen gara guztiak eta ikasleak prestatutako bertsoak botatzen dituzte. Handik aurrera bertso antzerkia, magoaren ikuskizuna, jolas tradizionalak, talo tailerra eta fin emanaldiak izango dituzte umeak goizean zehar. Arratsaldean zehar gazte zein helduentzako ekitaldiak daude, 7:30etan pregoia izango da, Gazte Berria kuadrillaren eskutik. Geroago elektrotxaranga izango dugu, 8 gitxitan, eta 9:30etan txorizoa sagardotan emakumeen indarren eskutik. Geroago DJ-a egongo da Txosna Batzordearen eskuz. Larunbatan goizean Euskal Parkea, magoaren ikuskizuna eta baita ere umeentzako tailerra izango ditugu Lurgazteren eskutik. Arratsaldez 5:30etan kuadrillentzako ginkanarekin hasten da eta gero tortilla txapelketa izango dugu Txosnen Batzordetik. Azken ordutan ja Ane Labaka eta Enare Muniategi bertsolarien emanaldia izango dugu eta kuadrillen afaria baita ere Txosna Batzordeak antolatuta. Eta ja gauez 10:30etan playback txapelketa izango dugu eta honen ondoren Nonai erromeria. Gero ja igandean 10:30etan Indaba lehiaketarekin hasiko gara. Gaur arte dago izen emateko epea. Ondoren eskurtu txistularien eta polunpen joaldunen kalejirak izango ditugu herrian zehar. Eta ja ordu 2etan Indaben aurkezpen aforintoi txikian izango da eta 3:00etan herri bazkaria Otxartaga plazan. Gero amaitzeko 4:00etan sari banaketa izango dugu plazan bertan eta 6:00etan dantza plaza izango dugu Loratz taldearekin. Betiko lez herritar guztiei ekitaldietan parte hartzera deitzen diegu eta asteburu on bat pasatzera. Es que la cosa es que el año pasado empezamos con todo el tema de actividades para cuadrillas, con los concursos y sobre todo con el tema de este año, por ejemplo, se pone nuevo el playback y el concurso de tortillas. Entonces estamos intentando impulsar un poco sobre las cuadrillas jóvenes para que vengan también a las Euskal Jaiak y intentamos que cada vez haya más. Ekitaldi guztiak Otxartaga plazan izango dira. Eguraldi txarra eginez gero, igual frontoian izango dira bat baino gehiago, baina ostiralean izan ezik, azken finean umeentzako ekitaldi ugari daudenez, batzuk frontoian eta beste batzuk aretoan izango dira, baina gehien bat Otxartaga plazan izango dira.